Kaixo lankideok. Aste honetako formakuntza saioa prestatzeko bideo tutorial txiki bat prestatzea erabaki dugu. Aste honetako helburua izango da Googleko galdetegien bidez prestatutako tesak edo automatikoki zuzentzeko tresna bat erabiltzen ikastea. Orduan, urratxe egiten joango naiz egin beharreko guztia, eta zuek berdina egin beharko duzue. Hasteko eta behin, betiko moduan Google Drive-en sartu beharko gara. Horretarako, nahikoa da Googleko lehiotxoan laukitxoetan klik egin eta Drive aukeratzea. Drive-ek erabiltzaile izena eta pasadieta eskatuko dizkigu. Hor betikoak sartzea nahikoa da, ikastetxekoak. Gogoratzeko baiet esango diot. Eta, behin Drive-en gaudela, gogoratzen baduzue, betiko moduan, hasteko eta behin galdetegia bera sortu beharko du. Galdetegiak sortzeko, hemen goian eskerretara berria jartzen duen tokian, gehiago eta Google inprimakiak. Eta badaukagu hemen galdetegiak sortzeko lehioa. Lehio hau, edo menu hau, ezagutzen duzue dagoeneko, aurreko formakuntza saioetan ikasita daukagulako. Kasu honetan, test txikitxo bat sortuko dut, zuek nola funtzionatzen duen ikasteko eta errepasatzeko bide batez. Egin behar dugun lehenengo gauza, gure inprimakiari edo gure galdetegiari izen bat jartzea da. Nik probako honetan matematika deituko diot. Izena edo zein izan daiteke. Hemen automatikoki eguneratuko zaigu, eta azalpenik ez diogu jarriko. Eta hasiko gara galderak editatzen. Esan dizudan moduan, probako galdetegi honetan, 3 gauzatxo egingo ditugu, Orduan, lehenengo eta behin, azterketa guztietan egiten dugu moduan, ikaslei izena eskatu beharko diogu, Orduan, izena. Ez da aukera anitzak motako galdera izango, testu motako galdera izango da, erantzun laburra, eta badago lehenengo galdera prest. Orain, bigarren galderaren bila joango ginateke. Hau test motakoak egingo ditut, errazago egitea. Orduan, lehenengo galdera. Zenbat da, 3 gehi 6. Lehenengo aukera. 3. Bigarren aukera. 5. Hirugarren aukera. 9. Hurrengo galdera. Zenbat da, 6 bider 9. Lehenengo aukera, 36. Bigarren aukera, 54. Hemen konfunditu egin ez, esagatu daitezke galderak, 54. Eta 60. Beste galderatxo bat, 3. Zenbat da, 40, ken, 37. Lehenengo aukera, 9. Bigarren aukera, 5. Hirugarren aukera, 3. Eta, laugarren galdera bat prestatuko du bukatzeko, zenbat da, 80 zati 10, adibidez. Lehenengo aukera, 10. Bigarren aukera, 7. Eta hirugarren aukera, 8. Badaukagu gure galdetegi simplea prest, Orduan, behin hau egin da, eman behar diogu galdetegia ikusteko botoiari. Hemen eskerretara agertzen den begi honetan, aurrebista hartzen duen honetan, hemendik klik egin behar diogu,
eta agertuko zaigu galdetegia nola ikusiko den. Bale, gogoratu, ikasi genuela bere egunean galdetegiei plantilla desberdinen bidez, itxura desberdina emateko aukera zegoela. Bale, gure kasuan ez zaigu hori interesatzen eta aurrera egingo dugu gehiago komplikatu gabe. Flubaru deitzen da galdetegiak automatikoki zuzentzeko erabiltzen den aplikazioa. Orduan, Flubaru horrek funtzionatu dezan, lehenengo eta behin eskatzen duena da galdetegia ondo erantzun da egotea behin. Hau da, galdetegia sortu eta lehenengo egin behar dugun gauza da guk galdetegia erantzun zuzenekin erantzun. Bai? Horregaitik, adibidez, izena honetan nik idatziko nuke irakaslea, adibidez, zenba da 3 gehi 6, 9. Zenba da 6 bider 9, 54. Zenba da 97, 3. Zenba da 90, 8. Eta bidali. Bai? Hemen agertuko zaigu erantzuna ondo gorde dela, eta, ja edukiko nuke lehengo erantzuna ondo egindakoa. Orduan, probak egiteko, Flubaru horren nola funtzionatzen duen probatzeko, behar dut galdetegian erantzun gehiago egitzea. Beraz, probako batzuk egingo ditut, bai, ikasle bat izango banitz moduan, bai, azkar erantzun da, beste bat ere prestatuko dugu. Erantzuko du 4 bat aldiz, bale? Eta azkenengo bat erantzungo dugu. Berriro ere, azkarra eginda. Eta bidali. Orduan, badauzkat ja 4 erantzun. 4 ikaslek erantzungo balute moduan. Ni, itzultzen banaiz formulariora, hemen pestaina desberdinetan ireki dit aurrebista, ikusi dezaket ja 5 erantzun dauzkadala. 5 erantzun hartzen ditu, lehengo erantzun hori ere hartu egiten duelako. Nik irakasle moduan erantzun dudan hori ere hartzen dudalako. Hemen ikusten da nola nortzuk diran erantzun dutenak, bai, irakaslea, lehenengo egin duguna proba, eta gero probatu ditudan 4 ikasle hauek. Bale? Orduan, hemen honek erantzunen laburpen moduko bat erakusten digu, baina gure kasuan ez da interesantea, agertzen diren datuak ez dira interesanteak. Bale? Gure interesatzen zaiguna hemen eskerretan agertzen den botoitxo hau da, nun erantzun guztiak kalkulu horri batean txertatuko dizkigun. Orduan, besterik gabe hemen sekatzen badut, agertuko zaigu lehiotxo hau. Esan ez, ea lehendik sortuta dagoen kalkulu horri batean nahi dudan emaitza gehitzea, edo kalkulu horri berri batean nahi dudan emaitza gehitzea. Nik kalkulu horri berri bat sortuko dut, sortu kalkulu horria, bai, besterik gabe, sortu. Eta emaitzak agertuko zaizkit kalkulu horri batean. Bai, ikusi dezaket lerro bakoitza dela erantzun bat. Bai, irakasleak erantzun du eta galderen erantzunak. Eta badagoela lerro bakoitzean galdera bat. Vale? Ikasle baten erantzun bat, barkatu. Orduan, orain, Flubaru hori martxan jarri behar dugu. Bai? Flubaru hori martxan jartzeko, Flubaru da gehigarri bat. Kalkulu horrietan gehitu daiteken gehigarri bat edo aplikazio bat. Orduan, menuan, fikatzen bazaete, badago aukera bat gehigarriak jartzen duena, bertan klik egin da, eskuratu gehigarriak. Bai? Nahi dugu eskuratu gehigarri bat. Eta besterik egin gabe, Flubaru agertuko zaigu hemen lehenengoetarikoa. Ez bada hemen ateratzen, hemen bilatzailean jarrita ere, aterako da. Flubaru. Eta agertzen da. Bai? Flubaru. Hola, sagar bat egin, itxura daukana. Hemen doako honetan hemen aukeratzeko, eskatuko dizkigu privilegio batzuk. Bai, emango diogu baietz. Bai, mentzen dugula aplikazioa, hemen agertzen den guzti hau erabiltzeko. Eta badago eginda. Flubaru hori gehitu da. Instalatu zaigu aplikazioa. Bale? Orduan, dagoeneko, geratzen zaigun bakarra da ikasleen galdetegi hauek erantzutea, zuzetzea. Emango diogu
gehigarriak menuan, eta ikusiko dugu badagoela ja Flubaru izeneko aukera berri bat. Lehenengo aukera, menukoa, jartzen duena, nire inglesa txarra da, baina grade assignment, hori da galdetegiak zuzentzeko erabiliko duguna. Emango diogu, eta ingelesez egon arren nahiko menu intuitibo baten bidez, eskatuko dizkigu hainbat galdera. Orduan, lehenengo egin behar dugun gauza da, esan behar diogu Flubaruri zein den ikaslearen izena agertzen den galdera. Bai? Nire kasuan lehenengo hau da, orduan, hemen normal gradin beharrean jarriko dit lehenengo aukera hau, identifies student. Bai? Ikaslea identifikatuko duen galdera izango dela hemen dagoena. Gero, nik azterketa normalean 10aren gainetik egiten ditut, 4 galdera dituen azterketa batean, galdera bakoitzak 2 puntuta erdi balioko lituzke. Ez du usten komekin egiten, baina, egingo dugu proba. Bai, lehenengoari 2 puntu emango dizkiot, bigarrenari 2 puntu emango dizkiot, hirugarrenari 3 puntu emango dizkiot, eta azkenengoari ere 3 puntu emango dizkiot. Guztira, 10 puntura arte batuko luke. Bai, ikusten denez aukera desberdina daude, bai, galdera bakoitzari pixu desberdina emateko. Badago egin da hori, guzti hauek balio dute berdin, bai, hemen aukera desberdina daude, salseatu eskero portxo bat, baina guk simple, bai, eta emango diogu jarraitzeko, continue. Bigarren leiho honetan, eskatzen diguna da zein den ondo erantzunda dagoen erantzuna, zein den erreferentziatzat erabiliko duen erantzuna. Gure kasuan, egin dugunez, lehenengo gauza egin duguna izan da ondo erantzutea, beraz, irakaslearen erantzun hau izango litzateke referentziatzat erabili behar duen erantzuna. Besterik gabe, continue eman da. Agertzen zaigu leiho bat esanez egin duela, zuzendu dituela guztiak, beraz, leiho hau itxiko dugu, eta ikusi ditzakegu Flubaru honek ematen dizkigun emaitzak. Bai? Ikusi daiteke guztira 10 puntu nituela, bai? Media, ikasleen media dela 5 puntukoa, 4 ikaslek erantzun dutela, eta 3 ikaslek, bai? 3 ikaslek suspenditu dutela. Eta ikusten dira ja gero ikasle guztien emaitzak. Gorriz agertzen direnak dira suspentsoak, eta beltzez agertzen direnak dira gainditu dutenak. Bai? Ikusi daiteke, nola adibidez Mikelek erantzun duen lehenengo galdera txarto, bigarren galdera ondo erantzun du, hirugarren galdera ondo erantzun du. Orduan, 5 puntu ditu Mikelek. Leirek ez du erantzun ez da bat ondo, bai? 0 puntu. Hanek erantzun ditu guztiak ondo, beraz, 10 puntu. Eta Maitek erantzun ditu 2 ondo, orduan 5 puntu. Arrazotxoa lehen komentatzen dizuena da, hemen 5 puntuak ere gorriz agertzen direla. 5 suspentsotzat hartzen duela, baina, emaitzak ikusi daitezke, eta listo, gure galdetegiak zuzenduta leudeke. Berdina kostatzen zait, 4 ikaslek erantzundako galdetegi bat zuzentzea, edo 100 ikaslek erantzundako galdetegi bat zuzentzea. Automatikoki, notak jaikiko nituzke ikasle bakoitzarentzako. Eta orain zuek saltzeatzeko ordua da, eta nik bukatu dut bideo tutorial hau. Agur!